Embarazados izena du eta bere izenburuak esaten duen moduan, ba, haurdun geratzearen inguruko historia bada. Berez bada bikote bat, 30 urteak pasatxo dauzkanak eta orduan hasi direnak planteatzen guraso izan nahi ote duten edo ez. Gaur egun asko pasatzen dana, ze dana oso ziur izan arte ez dugu erabaki hori hartzen eta hori da pixkatxo bat jaso nahi duena pelikulak. Bestalde, nire personajea Alma da eta bada bikote horren neskaren aizpa, Alinaren aizpa. Justu nire personajea ere gura ama izan da, bueno, pues, honen barruan, 30. Urteak pasata. Baina, bueno, izan denean ja badirudi dena lortu duela, ze bera ama izaterako ere bere lanbidea egina du, oso profesional kompetentea da, badauka etxe bat, eta badauka, bueno, oso bizi eraikia. Emakume hau bada, emakume aktual bat, oso eta super emakume bat. Danera iritsi behar duen emakumea, eta klaro, horrek konpensatzen du, ala ez du konpensatzen. Erabaki hori hartuta ama izatea zer da, langile ona izan horretara iritsi, ama ona izan horretara iritsi, eta bueno, estres horretan sartuta dagoen emakume bada. Alde horretatik iruditzen zait oso osoa dara pelikula, ze bai tratatzen du, ez degula heldu nahi, eta heltzen garenean ere, zer, edo pentsatzen egunean ondo heldu garela, zer. Ez ondo egin dugu, ez dugu egin, bueno, ja gero norberak ateratzen ditu bere ondorio propioak. Niretzako esperientzia izan da Donostian egitea eta produkzio espainiar batekin, ze bueno, nik gehiena Euskal Herrian egin dut lan, batez ere audiovisualetan, bitxia izan da. Pelikula honetan, nahiko etxan sentitu naiz, taldea ere batzuk dexente euskaldunak izan dira, baina beste batzuk ezain beste. Eta bueno, ba, zure tokitxo hori bilatzea, ba izan da berezia, beste erronka bat. Nik uste dut Donostiak aukera asko daukala, badala perlatxo bat, eta oso hiri polita dela, eta egia da, oso argitsua dela, oso zabala, ez? Ja bakarrik itsasoa izateak ematen dio zabaltasun bat. Identifikatzeko oso erresa izan daitekela, segunetan, nun grabatzen dezun eta esaten dezu, bai, bale, hau Donostia da, edo topatu zaitezke beste edozein munduko hiri batean. Batetik, komedia bada, eta bueno, komedia bat beti ondo dago, arimarentzat oso lasaigarria dalako. Eta beste batetik, iruditzen zait, gure adineko jendearentzat oso aproposa dela, jakiteko besterik ezpada ezko dela bakarrik, gure burua uste hauetan. Komediak egiten duena da oso dramatikoa iruditzen zaigun hori, azken finean, umore pixka batez hartzen, ez? Ba, hori ere aurkituko dutelako eta gazteek, ba, komedia bat delako eta etorkizunean beraiek gure adina izango dutelako. Eta azken finean, erres ikusiko dutelako, ondo pasatuko dutelako, eta bueno, zerbait akaso ikasi ahalko dutelako. Eta helduek, seme alabak dituztelako gure adinekin, eta kezkatzen dira gure arazoekin, eta ikusteko ere bai, ba, bueno, desdramatizatu ere egin daitekela. Ez dela ezer pasatzen horrela bizitzeagatik.